Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, iritsi da ostirala eta gaur saioa Ana Orantes Ruizi eskaini nahi digu. 1937ko otsailaren 6an Granadan jaio zen Ana, Elbira kaleko etxe apal batean. 19 urte zituela Alkazakibiren jaiotako Jose Parejo Abibar ezagutuko zuen. 1935ko irailaren 28 zen eta egun hark betirako markatuko zuen Ana. Josek gurasoen etxetik joan nahi zuen, eta bazekien, berehala ezkontzen bazen, azkar lortuko zuela hori. Horretarako, Parejok bizkortu egin zuen prozesua, eta Orantes mehatxatu egin zuen esanez, ez bazuen onartzen ezkontzea, beraren aurkako zurrumurruak zabalduko zituela. Jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu, korapilatzen jarraitzen badugu. Korapilatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola askatu, korapilatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. 3 hilabeteko harreman baten ondoren, eta gurasoak aurka egon arren, 1956aren amaieran ezkondu egin ziren. Ezkondu eta 3 hilabetera Ana ordun geratu zen eta orduan jasan zuen hurrengo 40 urteetan etengabe jasako zituen erasoetan lehena. Senarrak zablazteko bat jozion. 4 hamarkadaz etengabe jasan zituen senarraren erasoak eta noski tratu txarren ondoren malko artean barkatzeko eskatzen zion eta ez zuela berriro joko hitzematen zion. Gero, gezurra izaten bazen ere. Dibortzioa etzen legezkoa, eta tratu txarrak salatzea etzen onargarria. Baina azkenean, 1962 urtearen inguruan, Orantesek senarraren kontra kereiatzea erabaki zuen. 15 aldiz egingo zuen hori. Están las olas a lo largo de un día en las rocas. ¿Cuántos peces tienes que pescar? Salatzen zuenean horiek borroka normalak dira familia batean, esaten zion Guardia Zibilak. Baina hala ere, Ana senarrarengatik banatzen saiatuko zen behin baino gehiagotan 80ko hamarkadan zehar. Azkenean Orantesek ezkontza desegitea lortu zuen 96ko udan, naiz eta epai judizialaren arabera senarrarekin bizitzen jarraitzera behartu zuen. Gauzak horrela bere bizitza ia etzela hobetu ikusita eta etxita, 97ko abenduaren 4an Ana Orantes telebistako de tarde en tarde magazinera joan zen. Orduan ezagutu genuen Ana Orantes. Tratu txarrak publikoki salatzera ausartu zen. Platoan deklarazioak irauntzuen 35 minututan, Orantesek jasandako eraso fisiko eta psikologikoa kontatu zituen. No te voy a pegar más porque esto no es vida, porque no le hagas caso a un borracho, porque pues, yo lo creía. Lo creía porque tenía 11 hijos, no tenía dónde irme, porque yo no podía irme con mis padres ni con nadie, yo tenía que aguantarlo, que me diera paliza sobre paliza, un día sí y otro no, y el del medio, que me dijera todo lo que él quería, todo lo que quería. Anak bere egia kontatu zuen, baina horrek ez zuen amesgaiztoa eten. Joseren haserrea areagotu egin zen eta Anak beldur asko sentitu zuen telebistan agertu eta hurrengo egunetan. 1987ko abenduaren 17an, asteazkenez, goizean, telebistako elkarrizketa eman eta 13 egunera, Ana Orantes erosketak egitera joan zen. Ordubiak inguruan itzuli zen bere etxera, Jose zaizuen. Atzetik gerturatu, erregaia botazion eta su eman zion. Ana Orantesek 60 urte zituen. 19 urte zituen bere hiltzaia ezagutu zuenean, eta 60 urtera arte indarkeria jasan zuen egunero. Anak ez zuen bizitzarik izan. Si me matan cuando me encuentren, que digan siempre
siempre que fui cantora, viviendo sueños que como todas crecí con miedo. Ana Orantesen hilketak aldatu egin zuen gizarteak emakumearen aurkako indarkeriari buruz zuen pertzepzioa. Horren ondorioz Espainiako legedia aldatu egin zen indarkeriari amaiera ematen saiatzeko, baina ez zen erraza izan. Berari eskaini nahi genion hau, bere jaiotzaren urte hurrenean, legeak aldatzen lagundu zuelako, naiz eta berak ezin izan zuen urrats horietaz gozatu. Horrelako adibide gehiago topa ditzakegu zuzenbidean. Brasilgo Maria da Pena legea bezala. Trabalha na Coreia, estuda no bairro de Fátima. Garota prodígio, mocinha bacana, menina legal. Que samba na vila quando chega o carnaval. Maria da Penha, More Maria da Graça. Que graça! Trabalha na Coreia, estuda no bairro de Fátima. Maria da Pena Brasilgo emakume bat izan zen. Senarraren partetik sekulako indarkeria jasan zuena. 2 erailketa ahaleginetatik bizirik atera eta hainbat urtez auzitegietan borrokatu ondoren, bere kasua giza eskubideen batzorde interamerikarrera eraman zuen. Kasu hori izan zen, Belém do Parako konbentzioa sistema interamerikarrean aplikatu zen lehena, eta mugarri bat izan zen. Nazioarteko eta nazioko presioaren ondorioz, prozesu penala 2002an amaitu zen, eta erasotzailea urte bereko urrian atxilotu zuten. Eta giza eskubideen batzorde interamerikarrak ondorioztatu zuen Brasilgo estatuak huts egin zuela Maria babestean. Horrek 2006ko 11.340 legea sortu zuen. Maria da Pena legea Brasilen etxeko indarkeriaren biktima diren emakumentzako zigorrek eta babes mekanismoak indartu zituena. Un hombre consciente que dicta mi sentencia. Solo Dios puede juzgarme, solo a Él debo obediencia. Hasta que fuiste carcelero, yo era tuyo compañero, hasta que fuiste carcelero. Beste bat, 1972an bi poliziek Matura izeneko neska gaztea bortxatu zuten polizietxe batean. Hasiera batean gorteak akusatuak absolbitu bazituen ere, Haserrepublikoak eta mobilizazio sozialak sexu erasoei buruzko legeak aldatzera eraman zuten gobernua 1983an. Eta ahora aipatzeko aproposa den beste bat, 2003ko otsailaren 6an, emakumeen genitalen mutilazioaren aurkako adierazpen ofiziala egin zuen Estela Obansajo Nigeriarrak. Batzorde interafrikarrean, praktika honen aurka mintzatu zen herrialdeko lehen dama izan zen. Ordutik emakumeen genitalen mutilaziorako zero tolerantziaren eguna da gaurkoa. Afrika eta Asiako 30 herrialdetan praktika bortitz hori jasan duten eta egun bizirik dauden 200 milioi emakume daudela kalkulatu zuen UNICEF erakundeak 2016ko azterketan. Respirar para sacar la voz, despegar tan lejos como un águila veloz. Respirar un futuro esplendor, cobra más sentido si lo creamos los dos. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor. Caminar erguido sin temor, respirar y sacar la voz. Gaurko efemerideak sortu digun giro hau eta behar hau ezin ukatu eta tira, horrela abiatu dugu gaurkoa, baina ostirala da eta saiatuko gara honi guztiari ere buelta ematen entzuleok. Gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko dizkizuegu. Bai, aipatu dugu lentxeago eguna handia dela guretzat gaurkoa, Josune Belez de Mendizabal itzuliko delako gurera. Lanpetuta ibili da holtza-zoltza, baina gaur gurean izango da. Eta Javi González etorriko da kafe hutxara hartzera. Bera zirkoan murgiluta dabil eta horrela zirko ere pixkat gehiago ezagutzeko aukera izango dugu berarekin. Eta Iora Mujikarekin komunitateak sortu eta antolatzeari buruz hariko gara. Bueno, eman diezaiogun merezi duen amaiera lan aste honi. Entzuleok otsaiak 6 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleo Koiana Maritorena genbe egunon. Egunon! Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1123 garrena du. Goizak 10:19 minutu izango ditu, 2 segundo barru, otsaiak 6, gu 3, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Is there anybody out there? Anyone that's loved in vain? Anyone that feels the same? Is there anybody waiting? Waiting for a chance to win? To give it up and start again? We all need something new. Entzuleo, maite duten tartea abiatu behar dugu, eta maite duten tartea abiatzeko ere, gaur gurean estrenatuko den Xabi Arrieta González ere aurkeztu behar dizugu. Mikrofon hori pixka gora begira jarri beharko dugu, ze dago, ez dakit nora begira, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon eta eskerrik asko. Bueno, Xabi Arrieta gurekin, barkatu, gaur hasiko da praktikak egiten entzuleok, eta maite duten tarte ontara gonbidatu dugu, baina maite dut berari eskatu horretik dinamika ikus dezan, Goiuri, zuk abiatuko duzu maite dut. Ez dut prestatu. Zuk erez? Ez prestatu. Zuk ez daukazu, zuk asko ez... Nik beti dauzkat maite dutak. Baian 2 minutu behar ditute. 2 minutu? Ezin dezu kontatu zuk zure bat eta gero... Lasai, kontatuko ditut. Oiana ere gaur etxeko lanak egin gabe etorri da, Xabi, hau ez da dinamika ohikoa, baina ikusten duzu. Hemen nor daukan pulamentua eta nork ez. Opa! Begira, kontatuko itzuet maite dut bat, gainera badu maite dutetik eta ezetik egia esan denetik dauka. Duela urte batzuk Donostian lagun bat agurtzen ebilen, urrengo egunean bazijoan atzerrira. Eta bazkaltzen nengoela soinu jole batek deitu zidan, lagun batek esateko aizu. Konpromiso bat daukat, deitu didate, hemen eta horrela funeral batean akordeoia jotzeko, hildan pertsona unik ezagutzen nuen, eta aizu, soinu jole amorratua, oso soinuaren akordeoiaren eta trikiaren eta zalea, eta familiak eskatu dit jotzea, baina nik ezin urrutinago gainera, eta enaiz iritsiko inolaz ere, eta pentsatutea zuk joko ote zenuen. Deitu zian akordonista gainera, oso goi mailako akordonista, eta ez dakit zer jotzeko intentzioa zenuen, edo egia esan, eske edo zer gauza jota ere, azkenean akordearen timbrea, eta igual, berak asko maite zuen La Princesa del Acordeón, eta auta beste. Bueno, hola pixkate zuztian eta, esan nion, venga, ados, egingo dut. Eta joan nintzen, legorretan izan zen ura. Eta jo nuen funeral hartan, eta familia ikaragarri eskertuta. Egia esan, nik ere gero sentitu nuen soinu jole izate hori, badela zerbait, ardura guztiarekin eraman behar dena. Eta soinu jolea bazara, eta norbaitek jotzeko behar hori sentitzen badu familia batek, pixkat ere behartuta gaudela, edo okizula, ez? Pentsatzen dut hau dantzari askotan, agur dantzak eskatzen dizkietenean bezala ez, oiana, badela zerbait, botere txoa bere ganatu duzu, eta badago zuri pixkat horri aurre egitea, ez? Bai, justu ari nintzen, kontatzen ari zinela pentsatzen, ere
errausketa askotan tokatu zait, edo eskatu didate dantzatzeko, agurra. Ezkontza askotan ere dantzatu izan dut, eta karo, oso desberdina, eta gainani asko unkitzen naiz besteengatik, bai ezkontzetan eta bai beste momentuetan, baina bai bada zerbait, ni urduri jartzen hau, azkenan emozio askore eta ezagutzen baduzu pertsona, are gehiago, Eta baina bai, zuk esaten duzun bezala bada zerbait hor dagoena, eta azkenean eskatzen dizutenean egiten duzu, eta gero ederra da, eskertu egiten dute ingurukoek, eta polikia da, zentzu horretan bai. Egun hartatik etzitzaidan egokitu, baina atzo, altzagan zehazki jotzea egokitu zitzaidan funeral batean, periko hildelako aste honetan, soinuaren munduan nahiko gizon ezaguna, antxe ikusi nituen Izer eta Alabierren lore sorta ere bazela, hortetanan jotakoak zirelako, eta sentitu nuen, duela hilabete batzuk, haren etxera joan eta jotzen aritu nintzaion, bere familia agertuko dudalako, ja nire arantzade taldekide eta lagunaren, senide delako, zelako, eta ark ere bazuen pianoko akordoi bat, zera Larrinaga nahiko mitiko horietako bat, eta ura ere jotzen aritu nintzen, atzo nolabait funeralean jotzeko proposamena egin nien familiari, eta eurek baietz, nahi zutela, eta ilusia egiten ziela, eta aritu nintzen jotzen, eta sentitu nuen, berriz ere sentsazio hori, soinua maite duen norbait agurtzerakoan, soinu jole batek horregoteko pixka beharra edo sentitzen duela, eta familia asko unkitu zen momentu horretan, eta gero jakinarazi zidaten, perikorekin konektatu zutela inzuzen, horrez, jaunartzearen ondoren, funeralaren amaieran, iaia, soinua jotzeko momentu hortan, hori zelako pixkat, berarekin lotzen zuten soinua edo. Eta egia esan, bada maite dutan, nahiz eta funeral batean, nahiz eta agur batean izan, iruditzen zaite, berak ere gustora entzungo zuela antxe bere agurrean soinua, eta, sentitu nintzen pixka bat, soinu jole eta pixka bat musikari, eta egon behar noen tokian negoela. Hauxedan ere maite duta, Goiuri Zeizarandia, 2 minutu iruz palo eman dizkizut pentsatzeko, baino gehiago emango dizkizut segure txatera begira ere, jarri beharra daukat. Egunon gutxi falta da inauterietarako dio Gorkak. Ze honak gaur Josune Belez de Mendizabal, lortzen duen, gure sisteman txertatzea. Nire maite duta da asteburun gaur Beleren, gaur ostiralean Beleren kontzertua Legorretan, eta bihar Sukalan hitzak, tako mexikarrak eta txokolate argentinarra. Ze planak egiten dituen Gorkakula bapatean. Aupa Josune, egunon, Edita Brokoseko, Jana Dantza, Earra Inigo Geitabi, Goiurio Geitabat. Ze hona dan Wallapop. Zero zidezuzu Wallapopen, Gorka. Hontai guzu, etxerako gauzak segure. Egunon, Xabi Arrieta, ongi etorri, guapoa da. Hombre, Gorka, zuretzat deno gara guapoak ere, ez da Xabi zuri merituak entzegatik, Baina, Gorkak horrelako piropoak normalean ere, botatzen dizkigu. Zer pasatzen, Gorka. Badakitzuk denontzako amodioa ere baduzula, denok hemen bigarren kafean, denok maite gaituzula eta denok guapo ikusten gaituzula. Ongi etorri, animo, Janire eta familiari, hemen dibezarka bat, Altzagarateko familiatxo horri guztiari. Zein da zure maite dut, Goiuri? Begiran ere maite dut eza, gaurkoan ere maite dut eza, bi dauzkat. Orain, bapatean etorri zaizkit, atzo pentsatu nuen bat, eta orain 2 minutu eman dizkidazunean, beste gauza bat etorri zaite burura. Baina, nola honek gaurkotasuna duen hausia ipatuko dut. Duela 3 egun Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak iragarri zuen Hego Euskal Herrian, eta Espainiar estatuan 16 urtetik berakoek ezingo dutela sare sozialik erabili, ezta? Aurrera jarraitzen badu, proposamen honek, orduan Hego Euskal Herrian 16 urtetik berakoek ezingo lukete sare sozialetan kontu bat eduki, eta Ipar Euskal Herrian 15 urtetik berakoek, ze Frantziako asanbladan ere, hauxe proposatu dute. Eta ikusi dut, sekulako
ez dakit, hautsak arrotu dituela gai honek, ez dakit ikusi duzuen, Elon Muskek Pedrori Dirty Sanchez deitu diola, eta ja horrek ere sortu dela horrelako meme mugimendu erraldoi bat, eta gaur goizean, topatu dut, eta horrela esago izuet, Hondarribiko influencer batek egindako bideo bat. Hondarribiko eduki sortzaile honek igo du bideo bat esanez ados dagoela Pedro Sánchezen proposamen honekin, ezta? Sare sozialak arriskutsuak direla eta bueno, nabaria dela osasun mentalean ere kalteak eragin ditzaketela eta gaztetxoak babestu behar ditugula. Orduan Hondarribiko influencer honek igo du bideo hori. Baina sartzen bali bazara bere kontuan, Hondarribiko influencer honen edukiaren eguneko handi bat, bere seme alaben argazki eta bideoak dira. Orduan, oso ondo dago zu ados egotea 16 urtetik berakoek sare sozialetan konturik ez edukitzarekin. Baina ez dut ulertzen pentsakera hori, ez? Hau da, ados nago honekin, ze sare sozialak arriskutsuak dira, baina ona hemen nire 4 urteko alabaren bideo bat piztinan bere 7 urteko anaiarekin jolasean. Arriskutsuak direla sare sozialak hor zalantzarik uste dut ez dugula egiten. Gauza onak ere badituzela noski, hor ere ados egongo gara, baina arriskutsuak balin badira zuk kontu bat edukitzeko, arriskutsuak dira zure gurasoek, zure irudia horrela esplotatzeko baita ere. Eta gai hau ekarri nahi nuen honea Sharentin deitzen diote horrela, gurasoek beraien seme-alaben argazkiak eta elkarbanatzen dituztenean, share eta parentingnetik dator, Sharentin, eta uste dut, bueno, naiz eta ni ere postu nahi zen, sare sozialekiko kontrol honekin, nera bentzako, uste dut, aldarrikatu behar dugula beste hori ere kontrolatu egin berdala. Hau da, gurasoek beraien seme alaba adingaben eduki hauek elkarbanatzea sareetan egunero, eta gainera askok horrekin negozio egitea. Maite dut partekatua izan daiteke? Maite dut partekatua izan daiteke, oiena. Bai. Nola gabiltzan, Ez guztiz ados nago Goiurirekin. Nik egia esan, inoiz ez dut ulertu, bere seme alaben argazkiak eta jartzen dituen jende hori ez dut ulertzen. Eta niri, bueno, badakizu, ama naiz, eta behin badakiguguk eta gure entzuleek ze ostiraletan aixa entzuten dute. Eta nire inguruko batek behin... Beira, esan du, zeizet esaten netaz, ezta? Nire inguruko batek WhatsAppean jarri zuen adibidez, bera agertzen zen argazki bat, eta ez dakizu ze sortu zidan. Ze sentsazio, ez, ninera alaba ez dut hor egotea naiz, nik ez dut sekula jarri, bueno, ez dutelako nahi, eta ez zaidalako iruditzen, eta berak nahi duenean eta adina daukanean erabakiko du berak zer egiten duen, bere argazkiekin edo dena delakoekin. Baina ez zitzaidan gustatu, eta ez dakizu ze sortu zidan barruan, esan egin nion pertsona hori. Oso hurbilekoa zen, baina ni naiz ama. Eta nik ez badut nahi, uste dut, errespetatu. Claro. Eta berehala konturatu zen, Eta jakin behar dugu hori ere galdetzen. Ze, gurasoek aukeratu balin badute, bere aurren argazkiak publikatzea, bueno, hor egon gaitezkea ados, baina erabakia beraiena da, nun eta momenturen batean, besta osmarketa batek, eraman behar haute gaituen pentsatzera, erabaki horrek ere, eskat kolektiboagoa izan behar duela, defenditu behar dela irudi hori. Baina, noski, zure ingurukoen argazki bat igotzeko, gurasoi baimena eskatu behar diezu, bai, ala bai. Bai, gero esan zidan nastu egin naiz eta ez nuen jarri nahi, baina, bueno, ez dakitze puntutaraino, baina egia da, barruan sortu zidala, ezin egon bat, oso, bai, potentia ezela, eta berehala konpondu genuen, eta listo, Eta gero bestalde ez dauka zer ikusirik honekin, baina justo, bueno, zuk aipatu dituzu eriotzak eta eta justo duela gutxi sare sozialen bidez jakin dut, nere auzoko pertsona bat hildela, eta kriston impactoa sortu zidan, eta hor sortu zitzan pertsona gazte bada, nik asko ez nuen ezagutzen, baina bai duela gutxi ikusi nuen kalean, eta sortu zidan ere, bizitzeko eta momentua aprobetxatzeko eta indar edo gogoa, orduan, hori pixkat bizi dezagun denok eta aprobetxa ditzagun momentu guztiak.
Bai, aprobetxa ditzagun momentu guztiak eta gozatu bizitzeko aukera daukagun bitartean entzuleok, ze batzutan gauzak korapilatu ere egiten dira. Bueno, gure txatean ez dakit zerbait berria jarri duten, hemen Josune hemen da gure zeledon maitia, ha. Josune Belez de Mendizabal, egunon, zer modu zaude? Egunon taldeko partez. Oso ondo zuek entzuten hemen gustora. Zuek zer moduz? Ondo gabiltza, hemen, zu itzuli zara gaur aspaldiko partez, gaur Xabi Arrieta gurean hasi da, bueno, ez dakit, pospozik, honek marsan haien kamarotea dirudi, eta ez da gauza txarra. Xabi Arrieta, zure maite duta pentsatu alduzu dagoeneko? Bai. Zina zure maite duta? Ez da lehenengo eguneko kasualitatea, baina gai berdina pentsatu, ez? Sare soziala eta pribatu zasun horren inguruan. Eta lankidek esan duten bezala, nik aspalditik pentsatuet edo pentsatzen dut, sare sozialetan partekatzen momentu pertsonala edo pertsona horiek ea benetan berdina sentitzen duten edo jendeari erakutsi nahi dion hori sentitzen duela, ez? Sare sozialetan igotzen den kontenido edo gauza guztiak ez direla benetakoak, eta ni alde horretatik nik beti pentsatu izan dut nahiago dudala, ni bintzat nahiago dut niretzat gorde, eta gero ja bai kuadriakokin o lagunekin argazki bat taldekoa den ala ez orduan igo bai, baina nire bizitzan o nire egunerokotasunean gertatzen gauza niretzat gorde eta inorri ez partekatu. Hemen txere ados gauza handi batzutan, nahiz eta gero denok ere, ni behintzat erortzen naizen gauza batzuk konpartitzeko trampa edo joera horietan, inoiz norbaite galdetu izan dit, aizuta, ez zizu gauza maten, zure gauza konpartitze horrek, eta nik nire hartzen pentsatzen, bueno, eski nik nire gauza asko, ez dizut konpartitzen, igual gauza batzuk ikusten dituzuen nire saretan, baina benetan gargo izango jurirekin uki dudan konversazioa, lagun bat raixo dagoelako, ez dut nire saretan konpartitzen, akaso konpartitzen dut hemen bigarren kafean, ze zoritxarrez, zorionez ez dakit, baina dena kontatzen dizuegu entzuleok, eta zer egingo dugu, kontatzen jarraitu, gero horrela gertatzen zaigu, jendea topatu eta gure bizitzari buruz uste duguna baino gehiago dakizuela, baina, bueno, garden hasi genuen duela 1123 saio, bigarren kafe izeneko saio hau, eta orain ez diogu horri buelta emango. Goizeko 10:35 minutu Xabi Arrieta eskerrik asko, gaur badakite goiz 10 mugitu baruzula mendik, beraz, egon lasai, eta astelenan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko zuei. Eta aurrera egin bar dugu, eta Josune Belez de Mendizabalek bueltan karriko du sekzioa, baina txiribuelta ja ez da txiribuelta. Ez. Eta hortan sartu aurretik. Sabeletik mundura, mentxena jalkortak dio, zer partekatu eta zer ez oso erabaki pentsatu izan behar da, eta noski helburua izan behar du. Zalantzari gabe. Baina askotan bizigaren abiaduran ez dakite hausnarketa hori egiten dugun eta helburu hori ere garbi ikusten ote dugun eta garbi daukat gehiago beharko genukela hausnartu eta horren inguruan aritu. Josune Belez de Mendizabalekin murgilduko gara sekzio berri batean. Josune Belez de Mendizabal bueltan dator, denbora batez gugandik urrun egon eta gero, la dramatiko jarriko naiz, Josune, baina bueltan dator beste eduki mota batekin eta beste gai batzuekin. Bere zutabetxoa. Honi izena jarriko diogu entzuleok, zuen laguntza ere izan dezakegu, Josuneren zutabea izendatzeko, baina Josune, zure txanda da eta zuk nahi duzunean abiatuko dugu gaurkoa. Venga, abiatuko dugu bai, prest zaudete, aspaldiko partez, ni bai bentzat, ostiraleko ahotsonekin, baina bagoaz. Esnatu, lurra, esnatu, negua joan da eta. Agate, agata, ageda, bigarren mendeko martirra, agate, agata, ageda, Siziliarra jaiotzez. Izatez, eta honezkero gure Euskal Herrikoa, konjuroak gustoko duen herria gurea. Agate deunaren bezperan otsailak 4, nekazariek egiten zituzten zahato zaharrak, eta korrika eramaten ohi zituzten soroetara, sute eta izurre kaltegarrietatik babesten zituztelakoan. Hori lehen, gaur egun ordea,
Abesbatzak, aikuak, bufandak, txapelak, abarkak, argiak, makilak, saskiak, lukainkak, arrautzak, eskea, dirua, afaria, merienda, olgeta, eta azken aldi honetan ikasketa bidaiak. 4 boleto erosi dizkiot hilobei, solten euzkan 4 euroko txampon ziztrinekin. Harrituta begiratu naute, bileterik ez diedalako eman. Badira oraindik autonomoi ordaindu ez dizkiegun, edo ez dizkiguten, iazko azken fakturak, eta aldi berean, bezaren hitzordu zitala puntual ailegatu da, ohi bezala. Otsaila, 8. hilabetea, eta ni hile hauekin, eta zer moz dena? Esnatu, lurra, esnatu, zeruan astoaren sabela, ia, o, edo panzaburra delako deritzon hori ez da, eta alternatiba zein eta inauteriak, alegia hotza eta ezetasuna kolorez margotzen dituztenak. Esnatu, lurra esnatu, eta aldi berean urte berriarekin fokoa formakuntzan jarri, beste behin, atera agenda. Eta ez gaitezen obsoleto geratu, besteek egiten dutena egin dezagun. Orain, Euskal Zinema olatuaren goikaldean dagoen honetan. Mundakakoa ezkerretik, olatua diote, baina Groenlandia, Palestina, Venezuelan berriz eskuinetik datoz olatuak uluaka. Benetan 6 urte joan zaizkigula pandemiaz, eta non geratu dira zaintzak, eta ardurak, eta bakea. Bakea, nurrun dagoena. Bai, Ane Guevara, bai, hori diogu lesbobeok gurean den antzeslan absurdoan, eta absurdoari aldi berean ezin aldi egin. Bien bitartean, atxiska, eztarriko minaz eta sanblasak, kordoia eta delsi antibiotikoa. Dalsi, hori bai, dalsi. Hotza handia, izozturainoko estatu batuetako kaleetan. Ice, baby. Ice, baby. All right, stop. Collaborate and listen. I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the light. 2026 goziztiar honetan zurrunbiloak jan gaituela. Eta uin hauetatik urrun egon naizen hilabete hauetan, gustora bueltatzen naiz zuenera barruko B soinuak airatzera. Ula, wish, Karlo Jesu, dena kanpora, esnatu, lurra, esnatu, zer eskatu urteari? Begira, osasuna, ez dirurik, ez amodiorik. Mahats guztia janituen beste behin urtero legez, abenduaren 31. Autoaren puntu guztiak ere baditut, 20 urteetan santzurik ez dut izan. Eta hala ere, horren guztiagatik, saririk eska banezakeen, osasunarekin nahikoa eta soberan. Ze momentuan nagusitu ginen. Adizkide batzuk tartean joan zaizkigu. Eta gu adinaren krisiak jota, mesedez. Eraditzumoari muzin egin diezaiogun. Ospa dezagun bizitza. Gure gauza txikien matxinadan, azerik areta batekin bada ere, bihar monstrenka aretoan, izen egokiagorik ezin aurkitu Gasteizko aldezarreko areto honentzat, monstrenka. Musika eta barrea jarriko dizkiogu urte hasi berri dugun honetan, behonde gula 2026. Kalean elkar gaitezen probatu gure salda, tuerkinari emanda, bizitza ospatu behar da. Que no nos quite lo bailado, solo esto faltaba. Danzatzen duen herria, izentaiago.
Ba, onarte Josune Belez de Mendizabalen zutabe txoa, eta, bueno, ba, orain txentzuten ari garan El Vitoriano eta La Bulgara hau, bueno, zer da entzuten ari garen hau, Josune? Ostras, ba, aspaldikoa da, beitu, pandemia garaian grabatu zen bideoa da, eta kuskuseatzen baldin baduzue pixkatorre interneten, ba, ikusiko duzue bideoa, pues, El Vitoriano da, pues, justo estarrin horretan, Unai López de Armentia eta La Bulgara. Eta esango dizuet, zintzotasun handiz, enekiena zein zen La Bulgara. Nik garai horretan idearik, ez da ziaten, torriko zara eta ingo duzu horren papera? Venga, ara junginen, ahotsak ez dia gureak, batzuk flipatu zuten, buah, ze ondo abesten duzuen, keba. Eta bertsioa da. Sinistu dut zurea zela. Keba, ondo abesten dut, baina zain ondo, keba, ondo, ez da ere. Beitu, ba, gaur ekarri dizuedan zutabe horretan, soinuak izendatu dudana, edo tarte honi hola gustatuko litzaiake izendatzea, nondikan barruko soinuak, ez? Ba, kalean goazenean, edo buruan ditugunak, edo munduan ikuste ditugu soinu horiek, hortxa aipatzen dudan horretan mostrenkan, eta zuek hitz egindakoaren aritik ere bai esan duzue bizitza ospatu behar dela, ez? Aipatu dituzue ere hiletak, niri hainbatetan ere tokatu zaititz egitea, holan sorpresaz gainera, osea, eskaera eginda, eta, bueno, gogorra diren momentu hoiei pixkat poztasuna edo bizipoza jartzeko, larun batean hau da, bihar, mostrenkan, abestuko dugu. Bai, mikro hartuko dut, eta ondo egiten ez dudan arren, aurrera ekingo dugu, musika izango dugu, poteoa, eta celebrazio izeneko horretan. Horregatik ere maskara jarriko dut ere, batzutan ere impostore sentsazio hori daukagulako barruan. Baina, bueno, hortik handoa pixkat ere zutabearena, baina batez ere zen demostratzeko edo kontatzeko ez dakit lortu dudan, ataskatu egin naiz ere bai batzuetan. Baina, zuekin berriro hemen egoteak, poza handia ematen diala, así que, kaixo berriro ekipo. Eixo berriro, Josune, ze ona ze poza hemenik izan dute, ze ona zutabea, aizue, bai, nahiko maiz izango dugu Josune gurekin, eta tarteka zutabetxo hauek ekarriko dizkigu gure patatera maitatuenak, alaxe da. Baina bide batez, Josune, goizeko amekak laurden gutxi ditugun honetan, gaurkoz agurtu ere egin bartzaitugu, eta esandakoa, laizter berriz ere elkar entzungo dugula. Bai, bultatuko naiz, otxoarena edo azeriarena egiten, Banoa, orain azkar baten, klik, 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 klik. Eko txukun otxoa, Gustatu zaitu gaurko otxoa. Bueno, laster arte, bai. Agur. Hain osko, Josune Belez de Mendizabal, agur. Agur. Begirada bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu, minera oitu, denak ezin du, zein eroso... Janus Lester eta Izaro nola hartu arnasa honetan entzuleok, eta guk, dauzkagu hainbat proposamen zuekin egiteko, Jana Maritorena genberen eskutik agendari begirare jarri behar dugu, asteburuak, badakarrelako edo badakartzalako hainbat eta hainbat proposamen arte eszenikoei dagokienez, eta guk noski bazuekin elkarbanatu nahi ditugu, Jana, gaurtik gaurtik bertatik hasita, Getxoko musike barrin, asko programatzen du Getxoko musike barrik, Bai. Pentsa, duela gutxi atera zen alako Euskal Autonomia Erkidegoko datuak ziren noski, gure betiko gaitza, herri banatu eta zatitu honetan informazio batzuk ere beti hola kolpeka edo banatuta irizen zaizkigula, baina 3 hiriburuetatik haratago laugarren herririk programatzaileena
Getxo zela. Getxo zen. Bosgarrena Tolosa. Begira, bai, Tolosak ere badauka, ez, programazio... Eta uste dut, populazioari dagokionez, bai. Alde nabarmena dela, bai. Nolabait, dagokiona jo desente gehiago. Getxo, 75.000 biztanle ditu. Karo, eta Tolosak zema dauzka? 20.000. Bai, karo, orduan... Nik askotan esaten dut, entzuleok, alerta tolosarrismo dator, baina Tolosa dela pixkat fairia bezala. Bai, ez zu sekula entzun hori. Nola zen, bazegoen iragarki bat, kunde maz de lo que cuesta, ez? Kostatzen dena, baino gehiago ematen du. Bai, 20.000 biztanle ziztrinekin kaka edarra ematen dugu herri honetan, gauza asko egiten, bai. Asko egiten dituzu, bai. Baizu, arrotasunez bizi dugu, Tolos arroa ere badago, H hori sartzen dio jendeak, Tolos arroa, Tolosa bere gazteleraz egiten digute txistea. Ai, bakoitzak bere gozak. Baina, Getxok asko programatzen duela, eta gaur Getxoko musike barrin, Jon Plazaola. Jon Plazaola, bai, 8etan egongo da bere azken bakarrizketarekin, aita lanarekin, beraz, hortxe aukera. Etxea, geuretik sortutako azken proiektuak, ez, ari dira gero eta emanaldi gehiago, orain dela gutxi estrenatu dira lanak, etxea horietako bada, eta Ataungo herri antzokian izango dira gaur bertan, 13 konpainiakoak arratsaleko 7:00. Korrikaren eskutik sortu zen kaka, joan den astean hemen izan genuen bertako aktoretako bat, Ainhoa Ierbe, eta gaur Astigarragan izango dira Herribera Kulturgunean 7:00, eta bihar berriz Getxoko musike barrin aipatu dugu 8:00, eta igandean Zangotzan 7:00. Asteburu bete-betea beraz. Eta denetarik ez da, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroa. Hortxe, Desobedienteak 18/18 lana, Tantxakaren azken lan hau, Beasaingo Usurben eskeniko da gaur arratsale edo gaueko 8:30 eta igandean berriz Oñatiko Santa Ana udal antzokian izango dira. Geuretik sortuakeko beste proiektu bat da, Zerbait sartu zait begian, eta gaur Laudioko kasinoan izango da 6:30. Eta guretzako botika bat izan nahi du noraezik gabeko bide honetan. Eta igandean Zaldibin izango gara, botika hau hartu nahi dugu, bertan aukera izango dugu. Promesari txikiena ere, Infinitu drama taldearena da, eta hau ere Geuretik sortuakeko ekimenean sortu da. Bilamonako gure antzokian izango da gaur 7:30 eta bihar berriz Markina Xemeinen izango dira. Laburtsuak antzerki laburren emanaldia izenak esaten duen bezala, emanaldi ezberdinak eta laburrak 4 izango dira gaur Lekeition atxaldeko 8:00. Eta nork eskainiko ditu, Ana Goitiak, bere katana lan horretatik pentsatzen dut pasarteren bat egingo duela, Hilda Jainkosa lan ere egongo da bertan, Nerea Gartzia izan genuen aktoretako bat hemen, eta beste Ainhoa Etxeberria da, eta Destiny Driverrekoek ere bertan egingo dute, Ugaitz Alegria eta Getari Etxegaraik, eta Deskontrolatuta lanekoak ere hortxe. Trajea, Txalo antzerki konpainiarena Elgoibarko herri antzokian izango da gaur 7:00, bihar larunbata Gernika Lumoko Liceo antzokian 8:00, eta igandean berriz Lezoko Gezalan atxaleko 7:30. Eta La Deskarada, Ane Gebararen lan hau Portugaleteko merkatuan 8:30 eskeniko da gaur. Portugaleteko merkatuan ikusiko dugun bezala ziklo bat ospatuko da asteburu honetan, eta egunero emanaldi ezberdinak egongo dira bertan. Tira, baipatu dituzu Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa, Araba falta genuen uste dut, oraindik, ez da? Ez dugu proposamenik bota Araban, baina Amurrioko antzokian larun batean badute nor naizen baneki bidetxoa egiten ari den lana, eta... Eta nik ikusten dudan makoizan ordutegia pentsatzen dut, 2 orduko lana da, ea zorrutan amaituko duten, 10 kaldera. 8:00 izango da bertan, eta gonbidatuak zaudete danak, Amurrioko antzokia gaina majoa. Lan puxka, esango duan. Nik ez dut ikusi. Bai, baino, eurekin izan ginen, badakigu proiektuari buruz, nolabait antzerkia hitz larriz edo esango du. Bai, beraz, aprobetxatu, aukera baduzue ikusteko, eta gero kontatu zuek ere ze iritzi duzuen. Romeo eta Julieta, endo R&J, ez dakit nola esaten duten izena, sopelako kurtzion eskeniko da. R&G. Bai, hasi naiz, eta erdika egin dut.
Hola esango dute, zuk uste? Ez dakit, baina eske hori esateko modu asko ez dago, Ez, R eta J baina ere. ingelesez hola izena jarriz. Aranjei. Bai, sopelako kurtzion egongo dira Maria Goirizelaiak zuzendutako lana 8etan eskainiko da. Alperrak, tunanteak eta maleanteak Portugaleteko merkatuan 7etan esan dugu bertan antzerki ziklo bat ospatzen ari dela, eta lan honek sistemak gugan nola eragiten duen aztertuko du edo aztertzen saiatuko da. Eta horretarako lanean dabiltzen inurriak hartuko dituzte izpide. Komedia izango da eta 3 aktore bertan. Igoailu batean amaitu zen mundua, Portugaleteko merkatuan hau ere, baina ordutegia beranduxo, 9etan beraz, arratsalde betea daukazue. 2 protagonista igoailu batean esnatuko dira eta ez dute ezer gogoratuko. Lan hau 13 konpainiarena da, etxea lana sortutako konpainia berarena, baina aurreko lana edo lan laburra. Eta amama dantza ikuskizuna, Ermuako antzokian eskainiko da, arratsaldeko 5etan. Eta iganderako proposamenak ere baditugu, batzuk bota dizkizuegu, Bai. antzez lanak zuzenean aipatu eta Hori da. data gehiago dituztenean, Bai. baina nolabait soilik igandean ikusi ahal izango dituzuenak, hau ere arabara jotzen abiatuko du. Eta Josune bertan da, uste dut, ez? Harrimena lantzeko ariketak lanean, okerrezpanago, Laudioko aldea ekintzen faktorian eskeniko da 7etan, eta zer da lana edu zelaietak sortu du, eta Fernando Pessoa idazle lisboarra gogora ekarri nahi izan du, eta 20. mendeko Euskal Herrira ekarri dute. Hor lan proposamen berezia izango da, beraz, gonbidapena hortxe daukazue. Maitia, 21 garren mendeko, ez? 20 esan dut? 20 esan duzu, 21 21 duzu idatzita, eta 26 urte daramatzagu 21 garren mendean. Uste dut, esango nuke, baiet, ez da? Begira, bai. Zakin du zerratik esan dudan 20, baina... Bueno, hola, atera da. Egia da, guk askoz gehiago bizi izan garela, 21 garren mendean, 20 garrenean baino. Baina, 20 garren mendeari hainbeste buelta, da nik ere askoz barneratuago daukat. Agian hor jaien ginelako, karo. Hombre, 20 garren mendekoak gara, bai, baina. Ze kontua gaizu? Hemen badaude 21 garren mendean jaiotakoak? Hombre, uste dute Eneko Iturbe eta Mendi, eta gaur gurekin izan dugun Xabi Arrieta, hauek, esango dizute, Eneko nere ikasle izan zen joan den urtean 3. 4. mailan dago karrera, horrek esan nahi du 21 urte dituela. Bai. 2005 izan daiteke. Osondo. Ondo ez da, oiena? Bai. Bueno, 21 garren mendean gaude. Eta esango dizut gehiago, esango nuke Eire Maia Manterola ere 21 garren mendekoa dela. Bai, izango da, bai. Eta... Nahikoa da, Gehiago ez dituzu nahi? Ez, lasai, jazta, ondo. Bueno, 21 garren mendeko beste manale batzuk. Gogorapenen egaldez, Bilboko Arriaga Antzokian eskeniko da 7etan, herriminari eskenitako lan hau eta denetarik izango du dantza, musika, antzerkia eta nahi adina. Hasta el último baile dantza ikuskizuna, Errenteriako Lekuona fabrikan eskeniko da arratsaldeko 7etan, eta oroitzapenek gure gorputzean nola eragiten duten, edo nola geratzen diren, erakutsi nahiko dute, horixe, gorputzaren bidez. Gainera musika zuzenean izango dute eta Eva Guerrerok zuzendutako lana da. My blood is blue, a life I can choose. Ta joan den astean, La Sala konpainiak bere azken ikuskizuna estrenatu zuen Donostiako Gaztezenan, familiari zuzendutako ikuskizuna da, Alai familian, eta igandean Soperako Kultzio Kulturgunean izango dira, arratsaldeko 6etan. Batzuetan pentsatzen dut, zergatik dantzari, ez ikuskizun honetan, adin batetik aurrera jartzen du, uste dut. Ez dutuko goan, 4 edo 7. Zergatik jartzen zaion adin... Muga hori, adin, gutxieneko adin hori. Ikustora jungo nintzateke, eta ulertzen duen ikustea beti izango da ona, ez? Naizta txikiagoa izan. Dantza ikuskizun batean esan nahi dut, non agian musika dagoen, zu badakizu zure umean olakoa den, eta atera behar baduzu aterako zaren, ez? Edo ez dakit, batzutan nor muga horiek ez ditut ulertzen. Ez dakit zergatik egiten diren, baina uste dut... Antzoki batzuetan ez da uzten sartzen, beste batzuetan akaso ikuskizunak adintartea jarri arren, sar zaitezke, hori ere izan daiteke, posible da. Baina igual aurrak negarre egin eta ikuskizuna nolabait pixkat trakestuko duelako arriskuan.
Ja, baino guraso bezala, bueno, claro, eske guraso bezala jendak Instagramen jartzen ditu argazkiak, ordun bai. Zure umeak badakizu Asko. nola joka dezakeen, ez? Claro, bai, akaso ja, ni jakingo nuke nere umeak ez baditu horrelakoa jasaten edo negar egiteko ohitura handia, ez bai nuke eramango, claro. Ja. Litzak ezentzu dena izango iruituko baina. Esango nuke gehiago hortik dela. etor daitekeela, ze bestela aur batentzat dantza ikuskizun bat, edo arte plastiko ikuskizun bat, edo arte plastiko erakusketa bat, esan nahi dut, akaso biluztasuna eta dagoen erakusketa batean, baina hori ere gurasoek erabaki beharreko zerbait litzateke, ez? Zinemaren kasuan, ez gomendatu mezu hori eratzen da, jakinarazten dizute. Baina ezin sartze edo ezin ikuste hori, zineman sexu esplizitoa balin badago eta zuk erabakitzen baduzu zure seme-alabek adin gutxirekin edo ikustea, zure erabakia da, eta gainera gero horrek balio dezakezu gero kudeaketa bat egiteko sexuaren inguruan, eta zuk, eta zineak kontatzea zer den sexua, eta ez pornografiaren industriak, ez? Eta norberak autuak egiten ditu, eta baina ezin sartze hori uste dut gehiago izango dela emanaldiaren babetxerako. Eta mugikorrak itzali edo isilik egon behar duzula bezalaxe. Baina ez dakit, norberak ezagutzen duela bere aurra, eta hor asko emanaldietan zintzo demonio biltzen dira. Bai, bueno, ez dakizu ze zintzo hauten diren batzuk, eta adi. Bai. Bueno, ez dakit. Nik askotan hori kontatu dut kontzertuetan ere, egokitu zait batzutan, ez aurrak baino, oso gaztetxoak, aurrak, zazpi urteko aurrak, eta oso polita iruditzen zai lortzen duzunean kontzertu batean aurroiekin konektatzea, eta eurak hor daudenean adi ez. Ero momenturen batean nazkatu eta joan egingo dira, baino kontzertuetan aurrek enbazu itea, nolabait ez zeira askotan gertatu. Iniz horrela jo eta kuadriakoak umeekin etorri direnean ere, umeren batek pixkan negarro egiten duelako eta larritu egiten dira, baina niri ume baten negar puntualak ere holtza gainean ez dit alako askoz gehiago molestatzen hau, askoz kalte gehiago egiten du jende izketan entzuteak. Bai. Badagoelako gainera, nolako gaitasun batez kontrolatzeko zer egiten ari zaren eta zer ez. Ume baten negar hori niri etengabe ari bali bada momentu batean gogorra dela, edo hegazkin batean lo egin nahi duzu eta ume bat dago arrantzaka, ez? Gorra egiten da, ulertu ere egin behar da, ume bat dela, eta ez dagoela asko egiteko ere, ez? Baina kasu honetan ez dakit. Bueno, eta aipatzeko, falta zaigu Superoko maskaradak Muskildin, ez da? Muskildin izango dira igande hontan, beraz hori badakigu herri dabiltzala, eta aipatzen dugu zerritan izango dira, eta barrikada goizian, eta maskarada arratsaldean, beraz, hortxe. Entzuleo goizeko 11 ditugu eta segituan egingo dugu azken ordukoaren bila salto eta gonbidatu gehiagorekin egingo dugu bigarren orduan hementxe zuekin bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleo goizeko 11 bat eta bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila Itxaso Leon Kareaga lankidea antxe dugu. Eta prest, Itxaso Leon, egunon? Egunon, bai, nazioarteko azken orduko batekin hasiko gara. Vladimir Alexevei Errusiako inteligentzia militarreko zuzendari ordea ospitaleratu dute ostiral honetan. Moskun izandako atentatu batean zauritu ostean agintariek baieztatu dutenez. Svetlana Petrenko Errusiako ikerketa batzordeko bozeramaileak adierazi duenez, identifikatu gabeko pertsona batek hainbat tiro egin zituen Alexeyev teniente generalaren aurka, Boloko Laskoieko eraikin batean bertan
bertatik ihes egin aurretik. Hala, sare sozialetan argitaratutako ohar batean adierazi duenez, agintariek kasu bat ireki dute hilketa saiakera eta armak legez kanpo edukitzeagatik, eta Alekseiev ospitalean dagoela nabarmendu du, baina oraingoz ez dute egoeraren larritasunari buruzko xehetasun gehiagorik eman. Eta nazioartetik jarraituko dugu, gogora ekarriko dugu gaur goizeko arian ere aipatu izan dugun gai bat, bertan bera gelditu da Ameriketako Estatu Batuen eta Errusiaren arteko New START akordio nuklearra. Aurrerantzean ez da bi estatuen arsenalen verifikazio mekanismorik egongo. Eskalatzen nuklearra ekiditeko kontrol sistema ahultze bidean zelarik, ez dirudi beste akordio berriren bat egongo denik. Ameriketako Estatu Batuek eta Errusiak munduko arsenal nuklearraren 80% dute, duela 16 urte Barack Obama eta Dmitri Medvedev presidenteek adostu zuten munduko lidergoa arduraz kudeatzea, eta gaur elkarri jarritako betebehar nuklearrak bertan bera gelditu dira. Hoiek nazioartean aipatzeko genituen kontuetako batzuk, eta gurera itzulita informazio praktikoaren berri ere emango dugu. Errepideetan gaurkotasunaren berri eman aurretik gogora ekarriko dugu 32 urteko emakume bat hildela azken orduotan gidatzen zuen autoak eta kamioi batek aurrez aurre talka eginda N121 errepidean bardean. Ez beharra ostegun arratsalean gertatu da, N121 errepideko 76. kilometroan, eta talka horren ondorioz kamioia erabat erre da, baina gidaria ibilgailutik atera ahal izan da eta onik atera da. Autoko gidari aldiz 32 urteko tuterako bizilaguna autoan harrapatuta geratu eta suhiltzaileek askatu behar izan dute. Gerora, Nafarroako Unibertsitate Ospitalera eraman dute, oso larri, eta ordu batzuk geroago bertan hilda. Guardia Zibilak adierazi duenez, kamioiaren gidariari egindako alkoholemia eta droga probek emaitza negatiboa eman dute. Istripuaren nondik norakoak argitzeko ikerketa Guardia Zibilak hartu du bere gain. Aurten, Nafarroako errepideetan istripu zilden bigarren pertsona da, pasaden urtarrilaren 9an Arizkun parean hildako 59 urteko gizonaren ondotik. Eta esan dugu, gaurkotuko genuela ere trafiko aldetik uneotan aipatu dezakegun informazioa, hain zuzen duela ordubete baino gutxiago, bidelanak ezarri dituzte Gipuzkoa 6-1 errepideko 12. kilometroan Azpeitian txandakako zirkulazioa ezarrita dago bertan, eta murrizketak dituzte 3 metro baino gehiagoko ibilgailuek, besterik ez trafiko aldetik. Eta 12etan gaurkotuko dugu informazioa, Naiz Irratiaren informazioaren arian. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, eta Itxasok berak aipatu bezala. Eguerriko 12etan informazio gehiago entzuleok hementxe Naiz Irratian. Aurrera goaz, gure hurrengo gonbidatu orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Javi González Paradela, Irun, malabarista. Nola definituko zenukete zuen burua? Nork bere burua definitzea agian ez da erraza, baina Javik bere aurkezpen dosierretan argi du. Mutil geldiezin eta energia duna. Energia asko duna. Agian horrek hainbat arlotan etengabe trebatzera eraman du. Izan ere, dantza, malabareak, akrobaziak, launa, gizarte lana eta droga mendekotasunen inguruko masterra burutu ditu, besteak beste. Bimila eta 2006an Irun utzi, eta Bilbon aurkitu zuen batez ere trebatzen jarraitzeko aukera. Eta formakuntza jasotako hainbaldekunen autogestio ezaugarriak atzeko lana ezagutzera ere eraman du. Argiztapena, erregidore lana, eta bar. Bilboko Zorrozaurre auzoko Zirkozaurre eskolan aritu da 2017 urtetik, zirku arteen gunean. Eta horrek eta 2018an jasotako aztegia bekak profesionalizatzeko bidean jarri zuten. Ordutik, Zirkozaurrerekin lanean dihardu. Euren harreman lanean parte hartu du,
sustrai edota identitatetik egindako bidaia honetan, zirkua eta euskal musika tradizionala uztartzen dituena. Horrez gain, bere ekoizpen propioak ere baditu. Mr. Javitxus proiektuarekin batetik bestera baitabil. Rolun zirkusekin. Publiko guztiarentzat sorturiko lana da. Batez ere haur eta familia ikuslegoarentzat. Eta dosierrean dioen bezala, zirko friki eta alternatiboa da. Zeremonia maisu bitxi bat duena. Mr. Javitxus, malabare eta rock'n'rollaren zaletua den juglare modernoa. Dosierrak aipatu ditugu eta dosierren bidez pixka bat ezagutzeko aukera izan dugu, baina guri artistak pertsonalki ezagutzea gustatzen zaigu. Beraz, pantailaren beste aldean bada ere, hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Javi González Paradela. Eta Javi agurtu egingo dugu, baina bere mikrofonoa norberak ireki behar du, guk bera entzun dezakegu, nortxe botoitxo badauka azpian, eta oren, bai, egun honetan etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, kaixo. Bueno, lehenengo galdera bat egingo dizugu, Goiurik egingo dizu galdera hori. Goiuri, zuk egingo diozu? Galdera bat ez bi egingo ditu. Galdera bi, baina bakarra Bi galdera, bale. Baina bakarra erantzun dezakezu, edo biak, hori ja zure esku dagoen zerbait da. Hori da, bigarren kafeko galdera ofizialak. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut jaio zinenetik orain artekoa kontatu. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat? Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, eta horrela gero, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori, galdera batea, zein etapa aukeratuko zenuken. Eta bigarren galdera, hau ere bigarren kafeko galdera ofizialetako bat da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Hau motzagoa, baina agian zailagoa erantzuteko. Ni nahiago dut lehenengoa. Lehenengoa. Bai, a ber, nire bizitzako tarte bat aukeratu behar banu, aukeratuko nuke nire lehenengo zirko topaketa. Bai, 18 urte, nire lehenengo bidai, como bidaia lagunekin eta zirko jendearekin, Madrilera joan ginen eta hor ezagutu nuen zirko giroa. Primera gala en el Price, bueno, lokura bat izan zen niretzako. Eta oso gustora. Orduan hori aukeratuko nuke. Como un poco desde la llegada, ¿no? Hor heltzen garenean gure ilusioarekin eta super gaztetxoak. Eta bueno, parranda, zirko ikuskizunak, renegade, bueno, gozatu genuen eguna, gaua, guztia, oso gustora. Bueno, nik pelikula ikusi nahi dute, Horrela salduta, Jesus. Hauek izan dira bigarren kafeko bi galdera ofizialak, baina orain agian serioagoak edo. Mamian sartuko gara hobezan da baiana. Javi, nik aipatu dut 2016an Irun utzi zenuela, eta ez dakit bertan argi zenuen zirkoa ikasi nahi zenuela eta trebatzen jarraitu nahi zenuela, edo Madrilera esan duzun bidaia hau izan zela ez, abia puntua eta esan zenun, nik hau egin nahi dut, bai ala bai, trebatzen jarraitu nahi dut. Bai, izan da, bat ere, egia esan. Ni beti gustuko izan dut gauzak egin eta oso geldiezina izan naiz. Eta, bueno, ni Irunen ez nuen lana lortu, ez nuen lana aurkitu eta erabaki nuen Bilbora etortzea master bat egitera. Beka batekin, beka de viviendas municipales. Orduan, bizitzera joan nintzen, Otxarkoa gara. Eta hor, bueno, ni entrenatzen nuen amateur bezala, eta, bueno, dirua lortzeko semaforoak eta horrelako gauzak egiten nuen, masterra egiten nuen bitartean. Baina, bueno, hor ezagutu nuen zirko zaurre, eta sartu nintzen, eta pixkanaka entrenatzen, eta, bueno, pixkanaka joan nintzen profesionalizatzen eta entrenatzen. Zer suposatu du orduan zuretzat zirko zaurrek? Niretzako familia. Azkenean ni bizitza asko egiten dut hemen, bueno, orain bertan nago, zirko zaurren. Ni esnatzen naiz eta ona etortzen naiz entrenatzera eta ni nabeko bizitza egiten dut asko. Adibidez, etortzen naiz, gimnasio. Orain, gimnasio pixka bat egin dut, gero nire gauzak entrenatzen ditut, gero
jatera joaten naiz, gero berriro entrenatzen, eta bueno, nire bizitza modu hori gustatzen zait. Aha. Entrenatu esaten duzunean, ez esan duzu gimnasioa adibidez aipatu duzu, eta gero esan duzu, eta gero nire gauzak entrenatzen ditu. Bai, ni gimnasioa ez dut asko gustoko egia. Egiten dut behar dudalako. Azkenean, lesioak como prevención, al final, lesioak ez edukitzeko eta hori dena. Baina ni gustuko dudana da orekak eta malabarrak. Eta hortan aritzen zara batez ere gero. Hortan entrenatzen dut, ikerketan, ikasten, bueno, egun batean etortzen naiz, eta bueno, gaur adibidez teknika entrenatuko dut. Bost maza teknika, goiz guztia. Beste egun batzuetan, igual, musikarekin, improvisatu, edo sekuentzia laburrak prestatu. Edo ikuskizan harreman edo rolling circus materialaren sekuentziak ikasi. Bueno, horretan ematen dut denbora. Aha, eta kuriosidadez, entrenamendu hauek, aipatzen duzunagatik, zer egiten dituzu bakarrik, jende gehiagorekin elkartzen zara, segun eta nor dagoen hor, edo nola izaten? Bai, askotan bakarrik, baina beste askotan zirkozaurreko beste jenderekin eta beste kidekin. Adibidez, astearteetan beti goizez 10:00 3:00 elkartzen gara malabaristak, teknika lantzeko, teknika desberdinak eta sekuentziak prestatzeko. Gu metronomo lana egiten dugu. Gure sekuentziak 8 prestatzen ditugu. Hau da, metronomoa jartzen dugu eta bera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eta gu bitartean ensaiatzen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hor sekuentziak prestatzen. Eta gero, musika, gure sekuentzietara amoldatzen dugu. Bai, egokitzen duzu, Bai, egokitu. Bai, igual erderakada galantak sartuko ditut. Euskaraz egiterakoa, baina. Eta, bai, gadetu. Ez, oso interesgarria iruditzen zaiz, nik egia da zirkoa ez dudala asko ezagutzen, eta barrutik are gutxiago, eta interesgarria iruditzen zait, hori nola lantzen duzuen, ez? Jakite adibidez metronomoarena, denborena, eta musika esan duzu, musika askotan zure ikuskizunean, adibidez rolling circusen, zer egiten duzu? Sortuta dagoen musika erabili, Ni nire ikuskizunean sortutako musika erabiltzen dut, baina hemen zirkozaurreko produkzioetan musika kreazioaren baina gero doa. Hau da, lehenengo sekuentziak egiten ditu eta gero koreografia giroan dagoen musikalari bat deitu eta musika pista guztia egiten du. Eta zuk alderantziz rolling circusen esan duzu. Bai, ni rolling circus egin dut alderantziz. Musikak neukan eta hor sekuentzia bakoitzak musikari egokitu. Konta iguzu pixka bat, aipatu duzu zirkozaurreko proiektuetan lan egiten duzunan, adibidez, harreman lana hitz egingo dugu orain berari buruz pixka bat, harreman lan honi buruz, 2023an okerrezpanago estrenatu zen, ez da? Bai, Umore Azokan Leioan. Eta nik esan dut sustraietara egiten duzuen bidaia bat dela, eta euskal musika tradizionala eta dantza zerbait ere iruditu zait sartzen duzuela. Konta iguzu pixka bat, zer den harreman? Erronka handia izan da harreman niretzako, bai. Azkenean ni malabarista, ni kaleko malabarista da naiz. Ni beti esaten dut, ni kalean ikasi dut eta niri kalea asko eskaini dit. Baina hemen zirkozaurren, azkenean direktore artistikorekin, koreografo batekin, musikalariekin, eta 2 urtez eman genituen dantza tradizionalak, euskal dantzak ikasten, ni ez nekien dantzaz bat ere. Orduan eman genituen, etorri Imanol, zirkozaurreko kide bat, dantzaria da, eta orduan asteartetan entzaiaten genuen denboraldi bat malabarrak, eta beste 3 ordu dantzaz ikuskizuna prestatzeko. Eta gero teknikoki hobetzen joan ginen, eta pixkanaka sorkutza hau martxan jarri zen. Orduan zuretzat erronka handiena esan duzun bezala euskal dantzak. Bai, euskal dantzak, bai. Eta nola sentitu zara gero? Oso ondo, eta arlo desberdineko artistekin lan egitea niretzako oso pozik eta oso nahi izan zen. Azkenean musikalariekin
lan egiten dugu malabaristak, eta baita ere dantzari batekin, harreman ikuskizunarean badaude 3 malabarista gara, 3 musikari, eta gero dantza kontemporanea ere badago. Orduan da como super interdisciplinar. Orduan niretzako izan zen oso... Aberasgarria, ez da, imaginatzen. Bai, aberasgarria, bai. Ze ondo, ze politia hori, bai. Nasketa eta zuk ere erronka bezala ez, gauza berriak ikasteko aukera. Bai, azkenean izan zen nire lehenengo como proiektu profesionala. Zango nuke, interprete bezala, baina nire lehenengo proiektu profesionala. Al final, Rolling Circus da nire, nire kaleko ikuskizuna, beti egin dut plazetan, eta baina hau izan da, como izan zen erronka bat niretzako, venga, Javi, vamos con esto, ¿no? Un poco. Ondo, ausarta eta geldi ezina esan dugun bezala. Bueno, saiatzen naiz. Eta esan duzu Rolling Circus, eta nik esan dutez, Mr. Javitxusen baitan edo sortu duzu. Zer keraman zaitu hori ere sortzera? Beharra, egia esan, lan egiteko beharra, eta, saletasun bat. Hau, Mr. Javitxus da un poco mi némesis. Ni pixka bat lotxatia naiz, eta Mr. Javitxu da como todo el punch y toda esa energia. Arduan, hor bilatu dut nire eskusa, nire malabarrak eta nire sekuentziak publikoaren aurrean erakusteko. Eta nola lantzen duzu hori? Esan duzu hor entxeguak eta egiten dituzula, baina adibidez, aipatu duzu ez zu lotxatia zarela eta horrateratzen duzula ez, beste zure zati bat. Orain adibidez, egiten sorkuntza berri batean murgilduta nago, eta adibidez, Endika Salazarreri eskatu diot como acompañamiento. Eta berarekin lan egiten dut, adibidez, hilabetean zehar 3 aldiz. Eta bere etxera joaten naiz, eta hor elkarrekin hitz egiten dugu, gero gauzak frogatu, adibidez, salira estena eta venga, pertsonai hau frogatu. Nola esango zenuke testo hau baina malabarrekin? Edo hau malabarrekin bitartez hitz egin gabe, nola esango zenuke? Orduan gauzak frogatu eta hortze egunero landu. Azkenean aurrekoan etzenuen izan agian kanpo begirada hori eta zuk bakarrik. Ni bakarrik egin nuen. Eta oso pozik, eta egia esan da oso ondo dago. Niri gustatzen zait. Eta jendeari uste dut aietz. Baina, orain pixka bat motibatuta nago eta zertxo bait como un poco más maduro egiteko apres nago. Orduan horretan nabil eta laguntza, eta pentsatzen dut beste gure arloan, zirkuko arloan, hemen Euskal Herrian jende oso trebea dagoela eta, ausartak izan behar gara, lagundu pixka bat honekin, ez dakin nondik joan, eta ia esan jendea beti pres dago, como la old school, no, de circo, beti pres dago laguntzeko, bai. Gero galdetuko izut pixkat Euskal Herriko zirkoaren egoerari buruz, baina niri oso berezia egin zait, nola esan duzun, ez? Proposatzen dizula adibidez, nola adieraziko zenuke edo egingo zenuke hau malabaren bidez. Nik onartzen dizut, hori esan dut, nik zirkoa adibidez gutxi ezagutzen dut, gorputza dantzaren bidez, gehiago landu dut, edo testuak, baina oso berezia iruditzen zait, nola adierazi zerbait malabaren bidez. Ez edo sentimendu bat, edo hori iruditzen zait, ze lanketa, ze politia, ez berdina. Entrar en estado. Bai. Endika beti esaten dite, entrar en estado, como hacer egon behar zara, baina ez hacer la pantomima, ¿no? No es mimón. No, enfadate, de verdad. Aserretu benetan, bai. Aserretu benetan, eta ikusiko duzu nola zure malabarretan ikusiko. Nabarituko den hori. Bai, nabarituko da. Ze ona. Hala, hori super berezia iruditzen zaigo, Juri. Eta nuen pentsatu ez dakit, hola. Baina zenek eza baita ere. Bai. Emozio gora bera. Eta benetan aserretu egin. Kreazio prozesuetan eta horretan gauzak sortzeko. Frogatzea sortzean eta horretan neke handia ematen du. Gauzak frogatzea azkenean, ez dakit nola esaten den euskaraz, exponerte.
Bai. Bai, agertzen zara, eta, joe, como que te expones a eso, y es como, joaten zara orain posik, orain hacer musik, bueno, da como un torbellino. Bai, eta ikuskizunek ze iraupen izaten dute, ze gero egia da, ez, entrenatzen ari zarenan eta sortzen agian denbora gehiago eskaintzen duzu, baina neke hori ere emanaldira, karo, zenbat... Ordu bat. Zu bakarriko. Nire ikuskizuna motxagoa da, nire ikuskizuna 45 minutukoa da. Baina zirkozaurreko harreman ikuskizuna ordu bat irauten. Ordu betekoa da. Eta zure ikuskizun berriak zirkus rolin izango du izena edo aldatu egingo duzu? Ez, izena aldatuko dut, bai. Horein bidaltzen ari dut, rolin zirkus nombre provisional. Ez da ber izena izango, baina, bueno, gauza batzuk egongo dira. Material batzuk al final nire teknika aprobetxatuko dut. Mazak egongo dira, pelotak egongo dira, multijuglin ere egongo da. Nire egiten dudan disiplina bat da multijuglin edo kombinados de malabar. Azaldu ezakizu pixka bat gehiago. Bai, adibidez da, esku batean, bi maza. Hemen jartzen dut bukal bat dela como un palo. Eta hemen pelota bat, bueltak ematen, hemen beste pelotan. Hanka bat, ustai bat, gero monozikloaren gainean, monoziklo jirafaren gainean. Eta, bueno, horretan lanetan nabil, pixka bat teknika hobetzeko eta ikuskizun honetan sartzeko, bai. Eta hori guztia nola egiten da, ez? Nire kontura, izan ere hemen ez du jende asko egiten. Hemen, igual da... Latinoamerikan gehiago egiten da, edo zirko tradizionaletan gehiago egiten da, baina nik hasi dut zirko topaketetan, eta gero beste lagunekin eta beste malabaristekin. Bai. Traumatologoek begiak ixten dituzte. Bai. Eta fisioterapeutek ere. Eta ni pentsatzen ari nintzen, orain esan duzunagatik, zirko antrebatzea oso lan, nola esaten da, autoikasten, zaitetortzen hitza? Autodidakta? Hor, bai. Autodidakta dela esango zenukezuk? Pila. Ni nabaritu dut pila bat, igual, nire kontura gauza pila ikasi dut. Baina hemen zirkozaurren adibidez, entzun nuen lehen aldiz sideswap. Sideswap da malabaristen lenguajea, adibidez. Nola komunikatu edo gure artean hitz egiteko modua. Nizaten diot beste malabarista bati. 5-3-1, eta bera bere buruan badaki ze trukoa den. Orduan, ni hasi nintzenean ez nuen bat ere entzuten, baina hemen formakuntza profesional batean eta beste malabaristekin aritu eta ikasi, ez gero, bueno, asko hobetu dut. Osea, niretzako zirkozaurrera etortzea oso aukera ona izan zen, eta izan da. Eta aipatzen zenuen ez, nola ikasten duzuen eta hori guztia, eta egoera, nik lehen esan duzu zerbait, baino nola ikusten duzu gaur egun egoera, eta oso zirko ezberdina egiten da hemen eta beste hainbat lekutan, aipatu duzu Hego Amerikan adibidez ez, okerrespanago tradizionalagoa edo zerbait esan duzu, baino... Bai, teknikoakoak dira, adibidez, ni multijuglin disiplina hau, ikasi dut askoekin kon malabarista, semaforoko malabaristak. Ni semaforo egiten nuen eta elkartzen gara eta hau entrenatu. Por ejemplo, técnica del aro al pie. Pam, pam, pam. Entrenar. Baina, bueno, a ver, errepikatu galdera, mesedes, como que me he ido. Dizut beste gauza bat eta berriz bueltatuko nahi semaforo. Vale. Semaforoena aipatu duzu eta lehen ere beste momentu batean esan duzu. Zenbat denbora egontzara zu horretan, eta nola bizi izan duzu, edo nola ikusi duzu kotxeetako jendearen ere harremana, agian leku ezberdinetan ezberdina da? Ni superondo, egia esan. Bai, ni superondo. Ni heldu nintzen hemen Bilbora, eta nire bizitzeko medioa izan zen 2 urtez. Bai, begira. Bai. Osea, oso... zentrau, no? Goiz esnatu, joan, beti ribarretzu, beti jendearekin ondo, baina superondo. Orain ez dut egiten, Eta jendearekin entzuten zuen? Bai.
jendea super ondo, eta beste malabaristekin baita ere ondo, eta bai. Esperientzia ona, orain ez nago puntu horretan, eta beste gauzak priorizatzen ditut, baina, bueno, ikasteko, niretzako kalea, ikasteko modu eta medio ona da. Bai, hori esan behar nizun, azkenean oso eskola handia izango zela, ez? Azkenean publikoa zuzenean, egunero, bai ala bai daukazu, eta horrari zara. Bai, azkenean orain pixka bat aldatu da, igual, jende gaztea zirko eskoletara joaten naiz. Joaten dira, ni ez nuen aukera hori hautatu. Ni aukeratu nuen hemen geratu, Euskal Herrian, nire familiaren gertu, eta, bueno, beste gauzetan lan egin baita ere, Orduan, zurek esaten duzu, lehen kanpora joan behartzen pixka bat zirkuan ikastera, eta orain? Orain egiten dena da hori. Jende asko joaten da zirko eskoletara, bai, formakuntza hobetzeko eta hori dena, eta al final teknika hobetzen da pila bat. Ni jende horrekin como, vamos a decirlo, competir, que no es competir, baina, bueno, nire kontura de manera autodidacta, ordu pila ematen ditut entrenatzen. Eta zirkoaren egoera nola ikusten duzu gaur egun? Nik esango nuke gero eta emanaldi gehiago edo ikuskizun ezberdin gehiago daudela, baina ez dut ezagutzen hainbeste esateko adina. Orduan, zu nola ikusten duzu egoera? Nik zirkoa jendearen gertuago dagoela esango nuke, izan ere jaiak topaketa gehiago daudelako, eta orain el estatuto de la artista aprobatzeko prozesua dago, eta baita ere la ley de enseñanzas artísticas, baita ere zirkua dago horren barruan. Orduan, como que nire ustez dago momentu honean. Eta ikuslegoaren aldetik ere ikusten duzu, bueno, jende animatzen dela, parte hartzen duela, zuk egia da, Rolling Zirkusekin kalea gehiago ezagutzen duzu, agian Bai, kaleko ikuskizuna da. Orduan, hor nola ikusten duzu publikoaren, bueno, hartu edo, nola hartzen du publikoak? Bai, a ber, hau da, zirkoan da aukera bat, hau da, ni Rolling Zirkus ikuskizunaren jende guztia, publiko guztiarentzako ikuskizuna da, baina gero zirkoan badaude jendea aukeratzen duena ikuskizun desberdinak bakarrik helduentzako ikuskizunak egitea, edo bakarrik umeentzako ikuskizunak, orain badaude como un universo amplio. Bai. Eta oraindik lotzen da asko zirkua umei, uste duzu, edo ez, gero eta gehiago, bueno, ikuskizunak egiten direnez esan bezala adinez berdinak. Oraindik bai, baina gaur egun zirkoa ez da bakarrik payasoak eta malabaristak. Badago unibertso ikaragarria zirkoaren inguruan. Eskerrik asko, Javi, zirkoa pixka gehiago hurbiltzagatik, urrengo gonbidatu hemen daukagu, baina orain zer egingo duzu? 11:00 dira, zure entrenamenduak orain nola jarraituko du? Mira, pesak egin ditut, ja, okerrenak endu dut, ja, eta orain malabarrek egitera jarriko naiz. Eta gero ikerketa pixka bat. Aha, okerrena beti hasieran egiten duzu? Bai, eske ni pesak ez ditut asko gustoko. Eta ikerketa, esan duzu orain malabareak, eta gero ikerketa hori zerren inguruan izango da gaur? Gaur pizarra batekin jarriko nahi manipulazioak egiten, eta, bueno, gauzak idaztera. Begira. Orduan oso antolatua ikusten dudanez, ez? Egun bakoitzean hola antolatzen duzu goiza modu batera edo bestera edo eguna, eta horrela joaten zara pixkanaka sortzen ikuskizun berri hori lehen presto izateko. Estrenoa badaukagu datarik? Ez galdetu dizudan. Ez daukat estrenu. Urte honetan hasi naiz, eta, bueno, orain sorkuntza prozesoa gozatu nahi dut. Oso ondo. Mantendu nahi dut Rolling Zirkus eta horrekin uda honetan jarraituko dut, eta, bueno, ikusiko dutea nola dijoan urrengo uda, baina, bueno, igual 2027, 2028, ez dakit. Zaitasunarekin eta esan duzun bezala, prozesua ez? Ze ondo. Horrela gero seguru emaitzak ere politiagoak direla. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Javi. Bai, agur.
Entzuleok, agurtu berri dugu, gaurko gure kafe hutsaren gonbidatua eta murgildu gara jakindu gehiago Javi González Paradelaren inguruan, eta tira, zirkuaren beste espazio hoien inguruan, baina goizeko 11:21 minutu ditugun honetan, guk aurrera egin behar dugu. Zondo geratu zean, justu horren eta 11:21, baina pixka luzatzen bagaraia, eta 32 izango dira, eta orduan ja hautsi zait. Baina oraindik 31 dira. Egia da, entzuleok. Hitz egiten jarraitu nahi duzu 32 izan arte? Bueno, hitz egiten jarrain dezake 12 izan arte, eta orduan 12 eta 32 egin dezake. Listo. Eta 32. Entzuleok aurrera goaz, bigarren kafean, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Geldigaitza den oldarra. Entzuleok, ari gara entzuten martxa baten lehen notak, baina hemen Aziz Abrahim eta, horrek Ateixa Mikel Laboaren iraganeko kantu horrekin ari gara entzuten, edo entzungo dugu. Gogorarazteko gure zozketa amaitu egingo dugula. Gaur azken eguna izango da, Goiuri. Ondo deritzuzu? Baina gaur egingo dugu, irabazleak gaur iragarriko horrek? Ez. Gaur igoko dugu azkenekoz, gure saretara historia, eta datorren astean hasiko doa gara eta abiatuko dugu. Beste zozketa zoragarri bat, ze otsailaren 20an, Euskal Herrian izango da galiziar musikari haundi bat, eta haren kontzerturako ere sarrerak zozkatuko ditugu. Eta ura amaituta, beste zozketa bat ere badator, beraz, otsaila, zozketen hilabetea bigarren kafean. Ezin gabe gabiltz zabaltzen. Abran Kupeiro galiziarra izango da, multi-instrumentista eta intzinako musikan aditua, instrumentu flipanteak, nik uste hori dela hitza, berreskuratu, birsortu, konpondu, eta hoie ikaragarrizko timbrika eta tekstura edarrak lortzen dizkion musikaria biolontxilo eta akordoia inguratuta etorriko da. Eta arekin, egoteko aukera izango dugu, gurean izan zen bigarren kafean, duela urte batzuk uste dut lehenengo hemen Euskal Herrian izan zenean, baina berriz ere berarekin egoteko aukera izango dugu. Baina horren aurretik, Saharari kantari otsailaren 28an izango den kontzertu erraldoi hori, kontzertu berezi hori, non entzuten ari garen emakume hau, Aziz Abrahim, ziurrenik Saharar herriak inoiz izan duen kantaririk handiena, entzutetsuena, nazioartekoena, izango da bertan, Einaute Elorrietarekin, Olaia Intziarterekin, Iker Laurobarekin, Esti Marquezekin, Fariba Seijanekin, Itziar Ituñorekin, Postal kolekzionistekin, eta beste hainbat artistekin bertan, zuen parantza dantzan, eta hainbat sorpresa, eta guk sarrera bi dauzkagu zuen artean zozkatzeko gaur, azken eguna gure historitan kontatzeko, ea zergatik nahiko zenuketen kontzertu horretan egon eta astelenean esango dizuegun norden sarreroien garaia denboraz antola zaitezten Euskalduna Jauregiko otsailaren 28ko Saharari kantari kontzertu berezi horretara joateko. Bigarrenak ez direlako berragoak, bigarren kafea. 반짝이는 별빛들 깜빡이는 불 켜진 건물 우린 빛나고 있네 각자의 방 각자의 별에서 어떤 빛은 야망 어떤 빛은 방황 사람들의 불빛들 모두 소중한 나눠 어두운 밤 외로운 밤 별처럼 다 오랜 빛나 사라지지 뭐 큰 존재니까 Let it shine 어쩜 이 밤의 표정이 이토록 또 아름다운 걸
Erantzuleok, ostirala da gaur, otsailaren 6 atzean utzi ditu Santageda ospakizunak, gabonak eta bestelakoak, aurretik inauteriak eta tira horre, nolabait lasaitasun egun hauetan, lasaitasun erlatibo egun hauetan. Bueno, urte berri txinatarra laizter iritsiko da, hor beste aitzaki bat parrandarako baita ere. Hori ere izango da, baina momentuz, aste buru normal batean ari gara murgiltzen, kaldere horak bihar, ze normaltasun. Ze normaltasun. Ez dago normaltasunik guerez kara oso normalak entzuleok, baina arrotasun ez esaten dugu hori. Eta gurera atorrena ere, pues ez da oso normala, izu arrotasun ez esan dezakegu hori ere. Baina maite zaitugu, Aiora Mujika. Eskerrik asko. Hala ere, etorri zen azkeneko aldian, baina askoz lasaiago egongo da. Bueno. Ez duelako sarrerengatik borrokatu behar, zergatik Aiora Mujika kontatu gure entzulei, dramaren ostean. Ez dira zeutziko hitz egiten prestatu detenari buruz, Bueno, lortu ditu sarrerak, BTS ikusteko, zuzenen. Estresante izan da. Lehenengo aldiz ikusiko dituzu zuzenean. Bai, zazpiak bai. Naka bi ikusi izan ditut, zorionez, baina zazpiak elkarrekin, Zazpiak bat. Zazpiak bat, oizan. Bai. Nik hori daukate Euskal Herriarekiko paralelismoak egiteko zalea naiz, eta zazpiak bat da lelo nagusia BTS-ekin ere. Bai, noski, pandemiatik ez dute egiten elkarrekin ezer, orduan, ikusteko sortea izango dut, lortu ditugu sarrerak, eta pozik. Nik ez dut gogoan non den kontzertua barkatu. Bai, Oiana, erantzuna da bai. Non da kontzertua? Bai. Zu joango zara. Batera baino gehiagora joango zara. Barkatu. Bai, planak atera zitzaizkigun ondo, orduan lortu dugu oso ondo, uste Madrid, Paris eta Bruselasen ikusteko. Atzo lagun batekin hizketan ari nintzela, esan zidan, bihar zer daukazu irratsaioan, eta esan nion, Aiora Mujika dator, eta esan zidan, esaiozu, sekulako negarrak botan nituela ostiralean sarrerak lortzeko, ze ez nituen lortu, baina larun batean bai, horrelako zerbait esan zidan. Bale, behar badu bestela jartzeko nerekin harremanetan. Ojo, AM Dillin deituko diogu honi, AM Dillir. AM Diller. Markatu. AM ezak zer da markatu. Zure izenaren Aiora Mujika. izkiak zein dira. Aiora Mujika, bai. AM Dillers. Hori buruz hitz egitera ere bada gaurkoaren asmoa, uzten balin badiazue gero, baino. Ikusiko dugu. Bai, sarreren... Isiltzeko esan nahi du. Sarreren kontuakin ere, armiren maxima bat bada saiatu erosten sarrera alik eta gehien, sarrera bersaltzaiek, rebendedorek erosiaz ditzaten gero laukoitzean saltzeko, gero armiren artean banatzeko. Ze ona armiaz. Bai, guk lortu genitun sarrerak eta behar baino gehiago lortu genitun, orduan, guk lortutakotik bi Bruselaserako adibidez lagun bati saldu dizkiogu erositako prezioan. Barkatu, helen esan dugu zazpiak bat, baina hemen dago beste saldi bat, eta da, herriak soilik salba dezake herria. Eta horri buruz hitz egitera nato. Isiltzeko, inigo! Aizu, baino, ze, aizu, bide ematen ari natzaioa. Lerro artean hori ondo gehatu zaizu. Bai. Baina, oiorik niri kontra egin behar, oian, azula zaiz. Ez, bai. Aiora hori ari dela pentsatzen? Ez. Horra iritsi nahi da, gaina, eske oso ondo dator, nire gaurko eskema guztia horra doa, hau da, autoantolakuntza eta armiri laguntzea, eta sarrerekin eta turreko bestelako kontu batzuekin ere aida ikusten hori, orduan, hasieratikan hasteko ekarri deten gaurko abestia Mikrokosmos da, BTS-en nire abesti gustukoenetariko bat, eta ez da, nerezat ez da erresa hori esatea, oso gutxitan aukeratzen ditut zerbaiten gustukoenak edola, baino Mikrokosmosek badauka zerbait, entzuten detenen begiak bustitzen zaizkit automatikoki, eta hori gertatu zitzaiten letra jakina aurretikan ere bai, ikutzen dit zerbait, koreera ze izena du Souju, edolako zerbait, Small Universe, esan nahi du Mikrokosmos, eta esan nahi du unibertsoa baino txikiagoa den zerbait, baino unibertso bat bere baitan, gizakia izan daitekeen hori, unibertsoa baino askoz ere txikiagoa, baino unibertso bat gera gugeu, pixkat hortik. Hitz egiten du autodeskubrimenduaz, autonarpenaz, zure burua maitatzeaz, individuo bakoitza garrantzitsua dela, eta abestiaren letra bera, itzulpen literala ez balin badaukat ere, hasierako esaldiekin marrazten duen
irudia da hiri bateko, gau batean esango nuke, edifizio handi bateko lehiotxo bakoitzak egiten duen dirdira, ez, dala gutako bakoitzak gure gelatxoan, gure unibertsoan dirdir egiten propioki. Eta niri balio dit asko armi irudikatzeko, ez? Bakoitza gure gelatxoan, baino dirdir egiten elkarrekin eta osotasun bat osatzen. Eta pixkat, armiren visualizazio hortatikan gaur hitz egin nahi nun, komunitateaz eta komunitate honek propioki edo nik ikusi diodan behintzat antolakuntza gaitasun hortaz eta zenbat gustatzen zaiten hori, ez? Bueno, behin baino gehiotan esan dut armi zer da, baino ez bada, BTS-en fandomari, BTS-en zalegoari armi deitzen zaio. Zalegoek badituzte izen propioak, ez K-popean bakarrik, Justin Bieberren zaleak Belieberrak zian bezala, ez, edo Swiftiak dia Taylor Swiftenak. Bueno, baina K-popean badute izen propioa, armi da BTS-ena, Stay da Stray Kidsena, Blink dia Blackpinkena, ez, bakoitza badu bere izena, armi da gurea. Eta hori lehenengo pixkatoi, komunitate izaera hori ekarri nahi nun, ze batzutan armiri buruz eta ere hitz egiten da asko, BTS-en ibilbidearen parte garrantzitsu bat dialako, eta hori, fandom baten parte izateare badala komunitate baten parte izatea, aktiboki baldin bazea behintzat, ez? Gustatzen baldin bazaizu zerbait eta nahiko modu pasiboan egiten baldin badezu ados, ondo, baina bestela horren parte baldin bazea bada komunitate baten parte izatea, eta pertsonak badaukagu, ez? Komunitateen parte izateko behar hori, edo zerbaitetan lotura hori sentitzeko, eta, bueno, esango nuke, armik badaukala komunitate zentzu hori modu zabalenean ulertuta, ez? Fandom osoak eduki dezaken komunitate izaera hori, gero, banakakoan ere bakoitza oso ezberdina da, eta ezberdintasunak daude armiren artean, eta hor ere egoten da armiren izenean ez hitz egiteko zera bat, ez? Armik hau esan du, armik hau egin du. Bueno, armi da, milaka argitxo, bakoitza berean, orduan, batzuetan bai mugitu daiteke elkarrekin norabide bertsuan edo oinarri berdinaren baita, baina individuoak gea bakoitza. Iri beti atentzioa ematen dit, Aiorak armiz hitz egiten duenean, ez duela deklinatzen armi. Bai, hori aipatu zen, bai. Eta badan olako, ente propio bat, izakera, izakera gizatiarra luken zerbait, eta badu noski, baina ez da zalegoa, da armi. Armi, bai. Ez da armia edo armiak, ez? Bai, klaro, hor zalantza izan liteke, plurala, singularra nola erabili, armi da, armiak dira, baina bai, batzutan bada, ez dakit ez da konstienteki egindako zera bat, baina batzutan igual, hitz egin dezaket singularrean, orokorrean hitz egin nahi baldin badet armi kontzeptuaren inguruan, eta gero igual pluralera jetxi zerbait konkretua baldin badat, armiek egindako zerbait baldin bada, ez dakit. Esan. Hori ez, komunitatea, azkenean, interes komun baten bueltan biltzen zea, 7 mutil hauek, BTS musika talde hau, baina gero sortzen dira, edo sortu daitezke harremanak askoz ere sendoagoak dianak, eta askoz ere zabalarago jo dezaketenak. Nere kasu pertsonalean ere, azken 4 urtetatikan ona, gaur egun ere bizitzan oso garrantzitsuak dian pertsonak, armi komunitate honen bidez etorri zaizkiten pertsonak dira, bestelako lotura batzuk sortu ditugunak, eta aparte ere komunitateak eraikitzen dianean zerbait onaren gainean, ez, eta ona hori, bueno, hitz egin genezake ere saio oso baten inguruan zer dan ona eta zer ez, baino nik positiboki konsideratzen ditudan balio batzuen gainean eraikitzen baldin bada komunitate hori, gero hori ere eramaten dezu zurekin bizitza osoan, ez, ez dakit, nire bizi esperientzian, komunitate gehiago uki ditut honen aurretikan, ez, errealagoak edo gertuagokoak egin zaizkidenak, esperientzia batzuk eman dizkidatenak, ez, nizerrakin lagun taldeak, edo gerora sartu nahi deten beste gauza baten inguruan hitz egiteko gaztetxea izan daitekeena komunitate bezala, ikasle mugimendua izan daitekeena komunitate bezala, komunitate politikoagoak, edo auzokoak, baino
izan liteke zure esperientzia komunitario bakarra, igual fandom baten parte izatea, eta horrek oinarri onak baldin baditu, gero hortik ateratzen dituzun gauza asko, iruditzen zait hori ez, zurekin eramango dituzula bizitzan, eta zentzu hontan, eta pixkat lotura eginda baita hori, sarreren, salmenta, erosketa kontu horrekin ere, neri armiren gandik, orokorrean esan da, asko gustatzen zaiten ezaugarri horietako bat da, edo nik ikusi detena behintzat da, autoantolakuntzarako gaitasuna. Izugarria. Armik ez dauka egitura ofizial bat, ez dago antolatuta ofizialki, hau da zuzendaritza, hauek ditu herrialdekako antolakundeak, ez dago hori. Antolatzen da zerbaiten arabera, ikusten duelako behar bat zerbait egiteko, eta taldeak osatzen dira, talde horiek izan daitezke egonkorragoak, egon daiteke herrialdeko fandom base bat, baina igual daude 3, ere bai, bazago zerbait estrukturalki organizatua, eta gustatzen zait pila bat hori, ateratzen dela oso norberatik, zerbait egin nahi baldin badezu, antolatu zaitez kontzeptu hori. Oso ados. Txalo bero bat, bai mesedez eta eskerrik asko. Bizitzako oinarri bezala ez, zerbait egin nahi baldin badezu, antolatu zaitez. Eta batzuetan gertatu daiteke zerbait egin dezazu hori, igual ez dela bazuk egingo zenukeena bizitzan lehentasun moduan, ez? Ze batzutan arbiren joera hoiek edo antolatzeko erabaki hoiek ridikulizatu izan dira. Guantxe adibidez, durreko sarreren, salmenta edo kontzertuen guzti honekin adibide batzuk jartzearren nahiko gertukoak edo denboran oraingoak dianak. Ikusi ditut adibidez ridikulizatzen Peruko armiak, BTSek Liman joko du, eta Peruko armiri iruditu zaiona izan da, herrialdea politiago jarri behar dutela, BTS iristen denerako, zuaitzak landatzeko kedadak egin dituzte, kalea garbitzeko kedadak egin dituzte, hondartza garbitzeko kedadak egin dituzte, esan dute, gure 7 mutil hauek gure etxera datoz, guazen etxea garbitzera, guazen etxea txukuntzera, beraiek datozeneako. Eta entzun dut jendea horri parrez, ez de, hauek zer usten dute, etorriko diala eta begiratuko dutela hegazkinetik eta ez daude zuaitz nahikoa bagoaz olakoak, ez? Eta da, ze necesidade hori ridikulizatzeko, ez? Daukazu talde bat denetarikoa, baino jende gazte asko ere, erabaki duna asteburuetan elkartu eta zuaitzak landatzera jutea. Ez, hori baloratu beharren eta esan beharrean, iniziatiba bezala, hau pazuek, ez? Nahi dut txukuna bagotea, bagoazen hau egitea. Igual ez da zure lehentasun topen artean. Etxea zenbate garbitzen dugu norbait datorrenean, no? Esan duzunean, etxea garbi eukin nahi dut. Nik aurreko igandean, Imanolen kortoa ikusteko geratu ginen horretan. Bos poltsa baina ondi hori eran itun. Esan duzu. Arropa batzuk zemakitenak, sofaren ondoan hortxe asteak zera matzatenak, eta bai den dena. Eta da, gaina, ekintza horiek dira adibidez, asko errepikatzen diana armi komunitatexoetan, ez? Mira, aipatuzun horren ari da, Jora, ze, nik hau askotan hausnartu dut, eta askotan aipatu dut, ni egon naiteke, zuk diozun bezala, ez? Lehentasunen zerren horretan, ez erabat lerrokatuta talde bat edo izar batzuk zure herrialdera datozelako gauzak ez egite horrekin, gauzak egite horrekin, ez benetan honek bultza zaitu egitera, baina bultza zaitu egitera. Hori da. Normalean, hau kritikatzen duenak, kritikatzen du, berak ezer egin gabe beti, eta adibidea jartzen dut beti, zuk ACNUR, Médicos Sin Fronteras, edo Human Rights Watch, edo zure Perun egontzen, ez dakit, abegi etxe sozial batean egontzen, lagun batan egontzelako, nik badaukat, han hilabeteroko kotatxoa jarriteta. Horrelako zerbait egiten duzula diozunean, beti egon norbait, hori zera kontzientzia lasaitzeko egiten duzu. Beti dio hori, sentimo bat, indar ale bat, eta bere bizitzaren minutu bat eskaintzen ez duenek. Eta uste hemen gauza bera dagoela. Behondeiela gauzak txukunduko badituzte. Eta euskalo, beste 1000 gauza ingo dituzte agian ere, bai, ez? Da ja kritikatu behar hori eta ja ez dakit. Eta gaina hoi, kasu hontan izango da hoi, baino armik
asko egiten duen zerbait adibidez hori ez, ohitura dago 7 urte betetzean nolabait ospatzeko. Eta nolabait ospatze hori da, eztabaidatzen dute komunitatean, zeri emateko dirua bilduko dugu. Ze proiektu bultzatu nahi dugu, Namjunen urte betetzea ospatzeko. Eta eztabaidatuko dute, eta bultzatu dituzte hori, reforestazio proiektuak, edo bultzatu dituzte ikusi nun aurreko batean adibidez, kartzelan egondako emakume, gaina oso konkretua zen, kartzelan egondako emakume beltze edo arrazializatuek, kartzelatik irten ondoren, bizitza bat berrera ikitzeko baliabideak eduki ditzaten, zegoen erakunde bat hortan egiten zuna, eta armik eztabaidan aukeratu zuen, horri dirua ematea du. Jiminen urte betetzea ospatzeko, dirua bilduko zutela proiektu horri laguntzeko. Adibidez, ez holakoak. Eta beste adibide bat, oso entzutetsua izan dana, justu turrontan baita sarreren salmentekin izan da Mexikoko armirena. Zen Mexikon Ticketmasterrekin, eta leku askotan, baina Mexikon bereziki Ticketmasterrekin sarrera salmentan egonda sekulako zipostia. Surprise, bai. Bai, surprise. Sarrera salmenta plataformak, dia pixkat de abro, Izan zan esageratua, esan zuten online bakarrik egingo zela, baina habilitatu zuten presentzialki sarrerak erosteko gune bat, eta hau da, errebendedoreak preferentzia eman ez juntzian bertara, faiatu zuen sistemak pila bat, orduan, armik antolatu da, eta eraman dute ofizialki, ez dakit zenbat milaka sinadura egin dituzte, kontsumitzailearen oficina del consumidor, edo hori izango litzatakenaren aurrean aurkeztu dituzte, ez dakit zenbat milaka sinadura, eta iritsi da gobernuraino, eta aidia aztertzen ea arauen arabera eta legeen arabera zer egin dezaketen Ticketmasterren funtzionamendu hori, hobea izan dadin, edo ez dadin izan olakoa, hau da, iritsi da puntu hortaraino ere, eta ez hain ofizialetikan ere, egin dituzte beste gauza batzuk ere, dala, rebendedore kuadrilla bat egonda hemen, armitaz aprobetxatu nahi duna, dedikatu dira erostea, 100 sarrera, gero, laukoitzean edo boskoitzean saltzeko, ez diegu utziko. Orduan, egin dute kanpaina bat, lehenengo kontzientziatzeko armiak berak de, ez erosi hauei, ze estafatua izateko aukera dago lehenengo, ze hori asko gertatzen da, eta ez diegu utziko nahi dutena lortzen. Ez balin badituzte sarrera horiek saltzen, hau da, ez balin badiezuzuk erosten, askatu beharko dituzte sarrera horiek, bueltatu beharko dituzte Ticketmasterrea. Eta egin dute kanpaina oso bat, bai Mexikokoak baita nazioarteko armiri ere esanez, ikusten baduzu mesedez, Mexikon sarrerak salgai ez erosi. Eta hori zabaltzeaz aparte, egin dutena izan da, banan, sarrera horiek, lauko prezioan saltzen ari ziren horiek, pertsonalki desenmaskaratu. Hau da, norbait hasten baldin bada neri sarrera bat saldu nahian, nik interakzio horretatikan, bankura ordaindu behar detenez eta ateratzen dut pertsona horren izena, ateratzen dut pertsona horren datuak, eta egin dute, pertsona horien datuekin apuntatu dituzte unibertsitateko kursuetara. Aldatu diete, ez dakit ze telefonia mobileko kontratuak. Apuntatu dituzte ez dakit zema kursotara. Kasu batzuetan deskubritu dute, zituztela 2 kontu eta 2 bizitza paralelo, orduan ezkonduta zeudela, eta zeudela beste emakume batekin, eta alakoak egin dituzte. Polizia bat egin dute? Bueno, sekulako lan egin dute hor, bai. Hau pazuek. Osea da, Ticketmasterrekin ez dugu lortu sarrera, eta hor geratu beharren esan, hau ez dago ondo. Eta ez dago ondo, orduan, kejatu behar den lekuan, dala, hori, kontsumitzaien eskubideak besten dituen lekuan, eta gainera, igual lortuko dugu Ticketmasterrei gauzak zorrotzago jartzea, eta gero gainea, izorratu nahi gintuzten hoiei, bueltatuko diegu. Ze ona. Bai. Laitzari gara entzuten, esango nuke ze diskokoa den, baina nik BTS-en de bestetik atera dut, beraz ez dakit jatorrian ze diskotik datorren kantu hau, baina tira, gustorari ginen. Bida, diskoak Lights Boy with Love, izena du, hortxe jatorria.
Azken minutuak eguerdiko 12etarako, aiora ez dakit amaitzeko beste hausnarketa edo mezurik helarazi nahi diezuen entzulei. Ez, hori, komunitate bateko parte izatea berez dela importantea. Orduan, bakoitzak aurkitzen ditula bere komunitate propioak. Kasu hontan, ez zaidala gutxiestekoa iruditzen, zaletasun baten inguruan biltzen den komunitate bat, batez ere gaina oinarri positiboekin biltzen baldin bada eta ez zerbait, oso negatiboaren inguruan. Eta konkretuki Armiren kasuan, individu oso ezberdinek osatutako komunitate bat izan da ere, gero elkartzen direla gauza politak egiteko eta gauza kuriosoak, troleatzeko ere batzuetan ez, Mexikoko rebendedore hauei edo Trump lehenengo aldiz aurkezten zenean oso kerrez balimanago presidente etzarako, COVID garaia zan oraindik, eta orduan egiten zian mitinak eta izen ematearen bidez egiten zian. Orduan, Armi antolatu zen eta hartu zitun Trumpen mitin hortako izen emateak eman zitun, eta gero utzi zuen bere mitin lekua. Ez da, holako gauzak egiteko ere balio du. Ez da gauza txiki hori, Aiora Mojika gurtzeko ordua dugu mila esker, aste pare batean, jainoteriak eta pasata orduan, bai, akaso normaltasun giroan murgilduta itzuliko zara gurera. Normal aspergarria. Hori ere egia da. Oiana Maritorenak enbe, datorren ostiralera arte, nien aizen bene egongo. Bueno, lasai gu izango gara, bai. Zuek, hori da, zuta isa biak. Bai, hoxe. Eta Goiurez izarandia joan zaigu, baina tira, hemendik musu bat asteburuna pasa dezala Goiurik, eta baita zuek entzuleok gubagoaz esan da bezala, atxeden hartzera, asteburua badatorrelako, baina astelenean bueltan izango gara, goizeko 10:05 zaindu asko eta gozatu, azken 2 minutu hauetan, BTS taldearen Lights honekin. Agur, agur, agur! Sweeter than sweet, chocolate cheeks and chocolate wings. Bumps on Ohana wa akmani dai. Yaku ni sweet oga bita bita. Kiss me, kuroshi kutemo ii kara mo isso shimitsuke kure. Baby, yoto shitete mo kimi o nom. You're risky, I'm risky. Just love me da. Sakeru ima mo ahurata. Just enough time, come on, come on, we go. Oh, a little da. Want the money, money, money. Keep calm and bigarren kafea.